Gaur urriaren 12 da eta Euskal Herritarrok ez daukagu deus ospatzeko. Gaur Espainiako estatuak aldarrikatzen eta oroitarazten duena proiektu atzerakoi bat da. Euskal nazioaren existentzia ukatzen duena eta gizarte eredu zaharkitu bat mantentzen duena. Zeinaren ikur nagusia monarkia ustela den. Espainiar urriaren 12aren parez pare Euskal azaroaren 22 aldarrikatzen dugu. Dei egiten dugu libre eta berdinen Euskal Errepublikaren alde kalera ateratzera. Azaroaren 22an autonomia kale hau bete egingo dugu. Herri solidario, feminista, euskalduna, sozialista, independentista eta munduko gainontzeko herri, kultura eta hizkuntzekiko errespetuzkoa aldarrikatzeko. Azaroaren 22an mezu argia helaraziko diegu. Gure autogobernua, gure instituzioak eta gure identitatea ezabatzearekin mehatxu egiten diguten horiei. Ezin izan zenuten eta ezingo duzue. Euskal Herria askatasun haizea da eta izango da. Ez da egon, ez dago eta ez da egongo herri hau geldituko duenik.